Apunteako ba. Ni esker. Ez gutxi ere. Letra handia daukat, espentsa. Se zabitzamen, eguzkitan kiskaltzen? Bai, egun eguzkitxoak aprobetxatu egin behar. Bestela zurbil baino zurbilago geratuko naiz. Ai, bizkarra igurtziko honekin? Zer... Tira neska, gaurko data? Olga, gauzat kontatu gura dizut. Kontatu. Ze, mutilen bat aukaz inguruan gira eta buelta? Ez da hori. Lehengo gunean Aneterekin egon nintzen berbetan, eta... Aneterekin? Ez dakit zer egiten duzun neska horrekin. Nik oraindik ez dakit nondik jotzen dio naizeak. Aizu, Olga, irakasleak gor jartzen ari dira eskoletara agertzen ez direnekin. Sarriago joan beharko zenuke, bestela larri ibiliko zara gero. Irakasleak, erdipurdiko jendea. Ez dute ezer interesgarri kontatzen eta gainera, ikasleak euren eskolara joatea nahi dute. Horiek bai azala. Beste ezer egiten ez dakitelako dira irakasle. Hori ez da horrela. Badira irakasle honak be. Gainera, ikasle honik ez bada, nekez egongo da irakasle honek. Zer esango duzuzuk ba? Aita irakaslea duzuta? Ba, izuk esan nahi duzuna. Baina aurpegiz bada be, beti komeni da irakasleak ezagutzea. Bueno, ni lehen egunetan ere ikusi ninduten. Eta ez dut uste nire aurpegia hain erraza aztuko zitzaionik. Tira neska, kontatu. Zer esan martzen idan? Zebez, beno, ni banoa, Erreakziora zatoz? Ez. Benoa, ba gero arte. Txau. Agur. Aio.